Gairen heriotza Iruñeko Polizi Nazionalaren komisaldegian indarkeriaz atxilotu eta ordubete baino gutxiagora planetako bazter guztietan etengabe errepikatzen diren beste hainbat kasu gogorarazten dizkigun kasua. Arrazializatutako pertsonen gorputzen gaineko indarkeria estrukturalaren adierazpen gorena. Batzuetan, Elaiaren kasuan bezala, segurtasun indarrek egindako indarkeria. Kontrola zaratago botere rola jokatzen baitute. Ordena eta segurtasuna mantentzea zaratago. Oraindik ez da justizia egin haren heriotzagatik. Ez da aitortu gertatutakoaren erantzunkizona. Eta, jakina, ez dira konpondu izan dituen ondorio zuzenak. Bera zen bere familiaren euskarri bakarra. Antza denez, beste familia transnazional asko bezala. Ez dira existitzen hemen bizi ez direlako. Familia horrek, galerari inolako errekonozimendurik gabe aurre egiteaz gain, bere egoera ekonomikoa gero eta gehiago okertu dela ikusi du 6 urte hauetan. Gaur egun, auzitegi gorenean dagoia da.